diote etxeko lanak egiteko dauzkala, eta umeak dituzenok ere badakizu batzutan, seme alabari ere gogorarazi behar zaiola etxeko lanak egin behar direla. Orain, naturako ariketak egiten bezain beste laguntzen altzaio ume horri arekin batera goxo-goxo afalduta, Beñaterezun bak dio, baietz. Egunon, Beñat? Kaixo, egunon, zer moduz? Ongi, aspaldiko, zure ongi? Bai, oso ondo. Bai, txio baten irakurri dizugu munduak zentzurik ez duenez, gaur gurekin zenuela hitzordua, munduaren zentzua beste batera gutziko dugu, ez da luzea izan daitekeelako, baina kontua zuk txio bat argitaratu zenuela, guri atentzioa deitu ziguna, hain zuzen ere pizzako emaitzaketa ikusita, ez, informe horren, famatu horren emaitzaketa ikusita, nahiko kaxkarrote gabiltzan, eta zuk planteatzen zenuena zen, bueno, ariketak egiten lagundu beharrean, saiatuarekin ematen duzun beste denbora hori, izan daiteke afal edo bazkal ordukoa edo dana alakoa, goxoago ematen, alako distreziorik gabe, enbarazurik gabe, eta hori akaso onuragarriagoa izango dela. Teoria hori defendatzeko moduan izango zara, seguru? Bueno, ez da nik abusateratako ideia bat, baizik eta 2018an ekonomia lankidetza eta garrapenerako antolakundeak egindako txosten baten oinarritzen da. Bertan 2015ko datuak aztertzen dituzte eta hor inkesta batzuk egiten dira. Eta hor ikusten dena da, adibidez, zientzietan, emaitza hobeak lortzen direna, jarduera zehatz batzuk egiten, familian egiten. Eta hor ikusten da, adibidez, zientzietan 12 puntu gehiago lortzen direla, otordu nagusia familian batera jaterakoan. Begira. Beraz, keinu txiki horrek alako ondorioak ere izan ditzakela. Eta seguru guraso batzuek hori defendatuko dutela, baina gaixoaren eginda, ez alda izango guraso horiek bestela ariketak egiteko kebradak eta deribadak eta alakoak aspaldian ahaztuta dituztela, eta esan ez, bueno, nik alakoekin ez dut lagunduko, baina tira, bestelako giro bat lantzen saiatuko naiz. Bai, horri ikusten da, txostenean agertzen da, nola haur hauek gerota helduago heltzen dabiltzan heinean, hau da, nerabezarora inguratzen dauden heinean, autonomia gehiago eskatzen dutela eta emaitzek ere hori adierazten dute. Gerota autonomia gehiago eman behar zaiela. Eta hasierako urtetan beraien gainean egon behar dela bai. Bai, seguru nago dena den, eta horren bai serio jarrita ez da hezkuntzan askotan gertatzen den bezala, norberaren egoera ekonomiko, sozioekonomikoak ere eragina izan baduela. Zenoski, etxe batzuetan alako kontuak errezago izango dira, beste batzuetan berriz nahiko lan egunerokoa ere aurrera ateratzen. Bai, txio hartan da, txosten hartan adierazten zena pixka bat aztertuta, empatia pixka bat egin behar dela uste dut. Hor datuetan ikusten da familia gehienek portzentai handi batean elkarrekin afaltzen dutela, baina galdetu behar duguna da bai, zein kasutan ez dagoen aukerarik hori egiteko eta horre uste dute empatia erabili behar dela. Familietan galdetu ezkero gehienek ala esango digute ez da betetzen dela eguneroko otordu nagusi hori. Baina, karo, bai, askotan bazkaldu bai, toki fisiko berberean bai, baina ondoan baki zer izaten ditugun, ez da? Segapotoak eta alako pantaiak, zuk pantaietaz ere apur bat jakin badakizu. Eta horri aurre nola egin, ze txikiak esango digu, bai, oso ondo, elkarrekin afalduko dugu, baina niko beto pasatzen dut pantaia honi begira. Bueno, guraso bezala uste dute arau batzuk egon behar direla etxeetan, ez da? Eta hor, txosten horretan bai, adierazten dena da, 10 puntu igotzen direla zientzietan, hitz egitea, ez bakarrik afaltzea baizik eta hitz egitea, eta hitz egiteak suposatzen du begietara begiratzea, eta ez pantailetara. Beraz, argumentuak sobera ditugu gurasok, pantailak alde batera, usteko behintzat afaltzen gauden bitartean, eta hori, txostenen behintzat nahiko argi geratzen da. Bai, ze hitz egiteak eskatzen duena da, begietara begiratzea, zuk esan duzen bezala hori ere egokia eta beharrezkoa baita askotan, baina eskatzen du ere, batez ere, entzutea. Eta hori batzutan beste kostatzen zaigu, gurasoak aitortzea aurrean duen ume koxkor horrek, berak bezain beste arrazoia daukala, horrek batzutan atximurra egiten du, Bai. Nik uste garrantzitsua dela da, eta txostenen agertzen da, batez ere, galdetu beharrean ikastetxearen inguruan eta norberaren egunerokoaz hitz egitea garrantzitsua dela, eta gero aurrek hitz egingo dute egunerokoaz, eta askatasun hori beraiek ito barik utzi behar zaie. Baina norberaren egunerokoa garrantzia eman behar zaie, hitz egin horren inguruan, lanean zer egin dugun, eta gero ondoren hitz egingo dute, izango dute beraiek tartea hitz egiteko askatasun osoz. Etxeko lanez ari garela, urte berrirako etxeko lanetan hori jarriko aldugu. Halako denbora gehiago pasa behar dugula guztiok, txikiak dituztenek eta ez ditugunok ere bai.
Hori da, nik uste dute, pantailak erabili behar direla, baina hor Berria egunkarian filosofo bati irakurri diote gaur egun iraultzailea dela paseatzen irtetzea, lagunekin egotea, offline ere egotea, eta nik bat egiten dut. Online egon behar gara, baina offline ere tarteak izan behar ditugu pixka bat arnaz hartzeko ere. Bai, gainera enbidua botako dizut, ere Zumaz, bakigu zure gai kutxunetako bat, fetitxetako bat bestea adimen artifizialarena dela. Eta zorionez, nola adimen artifizialak berak egingo dituen lan batzuk guri denbora libre gehiago utziko dizkigu, gero galako ekintza iraultzaileak ere egiteko, ezta? Bai, guztiz, ados nago Urko. Urte batzu barru, zu hor etxetik lanean ibiliko zara, hor izango duzu avatar bat, eta hor pasioan joango zara, ekintza iraultzaileak egiten. Kostako zaio avatar horri gu bezain handi eta boro bilak izaten, baina tira, etorri deradia, etorri behar badu. Eskerrik asko ere Zuma, estimatuta beste behin, besarkada bat, Bai, beste bat, agur. Ekintza